Bale, arratzalde on danoi eta ongi etorri gaurko udal osoaren ohiko bilkurai. Gaurko lan zerrendikin hasteko, lehenengo puntun daukeu aurreko bilkuretako akten onespena hala badagokio. Bi akta dauzkeu, lehena da apirilen 24 egin genduna eta bueno, ez dakit honeatiken akta honeatiken matematek zoz esateko dauken Jon faltazan udalbatza hartan. Eta bestela bozketa jarriko nuke. Bale, aldeko bozkak. Bueno, betiko formuli biliko dugu, bertaratu izen ginenak, hau batez onartuta. Bale. Biharrengo aktie daukeuna da, maiatzak 13 eta hau izentzan ezoiku bilkura, ekainak 9ko hautezkundetako, maiko kidiek aukeratzeko zozketie eiteko udalbatza ingenun. Eta, ja pleno hortan bat baino gexo falta ginen, goizez egin genuen, goizeko 9etan, eta Mari Jose, Juan Bautista, Inara, Itziar, Jon, Nagore, eta Nerea falta zien hortan, udalbatza hortan. Orduan ez dakit, batematek zoz esateko dauken, honi buruz? Ez, bale, berrize bozketa jarriko dugu, aldeko bozkak? Bale. Betiko formulikin egingo deu, geundenak hau batez onartze deu, eta ez daudenak estentzizue, ez de bozkatzen behintzet. Behin lehenengo puntue bukaute, biharrengukin hasiko gea. Biharrengo puntue da, 2008ko lanpostu zerrendaren lehenengo aldaketaren hasierako onespena. Urtero, normalien abenduen, datorren urteko aurrekontukin batea lanpostuen zerrenda onartze deu, eta alaxe ingenun lehengo urtine, abenduen, 2008ko aurrekontukin batea, lanpostun zerrendie onartu gendun. Eta oin dakarreu, lanpostu zerrenda horren lehengo aldaketie. Eta proposatze daun aldaketie da, udaltzainguei dago kisona. Gaur egunien, Azkoitiko udalak udaltzaingun, dauke arduradune, esango deuna, udaltzain administrari bat, gero dauzke 3 lehen agente plaza, eta gero daude 10 agente plaza. Baina lana ikebe 4 txandatan, esango deu, eta lan txanda hoxetan beti bat eotea arduradun bezala. Bestetan, beste 3 txandatan, lehen agentik ekeu ardure hori lehen agenti dauke. Orduan, 4 txanda eukite, logiko xamarra ikuste deu, 4 lehen agente plaza eukitzie baite. Bai esan, hauen badala eskaera bat, lehendik datorrena, aldaketa haueteko, eta beti gauzak tarteko, arazo lanpetute otin arazugun tarteko, aldaketa hauetzan eken, eta oingo hontan ja proposau indeu, komitiekin itzeinde dao, udaltzaingukin itzeinde dao, eta izango zana zan, 10 agente plaza geldiu errin, 9 agente plaza geldiuko litzezke, eta 4 lehen mailako agente plaza. Ez da plaza berri bat, lehen badaudelako beste 3 lehen agente, eta plaza hau sortzea baite beste plazan baldintza berdinetan. Daki uste bezala, beti plantza bat sortzeakun, hizkuntzezkakizun ere jaurlaritza ekea, konsultie, eta egokixe irutuzako eskau deuna, eta bertan daukezute irizpena, jartzeun bezala, lehen mailako agente lapostua sortzea, barnez uztapen bidez ornituko dena. Eta, ezaugarrisek, fe bat izengoala, eta hizkuntzezkakizune, ointxetik dala. Eta, ez da gitu, batematek honi buruz zerbait ezateko dauken. Bai, Janire? Gaur egun udaltzaingoak astelehenetik ostegunera, goizeko 6 gaueko 10 eta asteburutan 4 orduko zerbitzua ematen dute. 4 lantaldeetan banatuta. Lantalde bakoitzean lehen mailako agente batek egon behar du, baina lanpostu zerrendan ordea lehen mailako agente postuak 3 dira. Eta lehen mailako agenterik ez duen lantaldeko agente bati ardura hori ematen zaio. Zerbitzua bermatzeko lantaldeak eta txanda sistemak egonkortuta daudenez, lehen mailako agente lanpostua sortzeko beharra ikusi da, agente lanpostu bat amortizatuz. Beraz, guk alde bozkatuko dugu, lantalde guztiak lehen mailako agente batez osatuta egoteko. Eskerrik asko, Janire. Jose Joaquin.
Bai, bueno, esan duzun bezala, lau taldetan daure antolaute merixuk, eta talde bagutze bere arduraune olen agentia izitire, zentzuzko irutzezako. Oin, plaza hori betetzie ondo iongo litzeke, bertako agente batekin, eta urire uste barne promozio bitarte zengoela, eta hori ondo irutzezako, eta, kudeak eta hortan, merixun kudeak eta hortan onure ekarriko txula pentsatzeu, eta, alde bozkak gola guke. Eskarrik asko. Azier bai, ez. Bai, komentau izan detan bezala, barne sustapen bidez etxeanin, bertako beste agentik daukebe aukerie, baldintza batzuk betetzen baldin matue, akzeditzeko lehen agenteko plaza horta. Hor dude bat, janire, ez da girondo ulertu detan, astelenetik ostirelea goizeko xitatik 10 esan dezu, ez? Ostegunea, ez? Hori da, bai. Asteburutan, ostegunin eta barka ostirelin eta zapatutan eoteie gabaz, jasen ez dioten gabaz, eta jaibezperatan baite eoteie gabaz, Vale. Bueno, beste inok ezer esateko espaldimoke, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak, aho batez, onartuta. Vale. Hirugarrengo puntu daukeu, kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko, bi zenbakidun espedientearen onespena. Bueno, kreditu gehigarri badauke deu, kreditu gehigarrixe da gerakine ibiliez etxean kreditu espediente bat, eta kasu hontan, bi movimentu etxie proposatze deu gerakine ibilite. Alde batetik, 180.000 euro mankomunidadeako, zaborbilketako mankomunidade zerbitzureko 180.000 euro gexo jartzie, eta bestaldetiken kreditu globalea 15.000 euro jartzie. Guztire, 205.000 euro. Esan, zaborbilketako mankomunidadea jartzea guzen 180.000 hauek, ez du nahi esan, zerbitzue garestixo dalako, gehitu indalako. Baizik eta, 2008ko aurrekontuk eiteakun, ja 2008ko azaruen, bagenekien mankomunidadik 1.500.000 inguruko kosti eukiko zula zaborbilketiek. Gertatzeana da, mankomunidadin bertan 180.000 euroko gerakin bagen eukela, eta ezkau ingendula gerakin hori askoitiko udalai bueltatzie. Eta, nola 2008en bukaeran bueltauziuen diru hori, 2008ko gerakinien daukeu. Orduan esan genuen, aurrekontutan gexegi ez puzteatik, beste partide batzutan erabili alizeteko diru hau, engenuen gutxixo jarri, eta gero, alelengo kreditu gehigarritxe itxezanin, osauko gendula. Eta hori etxeago ez, 180.000 euro hauekin. Eta kreditu globala berriz, da partide bat, aurrekontutan 20.000 eurokin hasi ginen, baina gaur egunin bostea jetxike dau, eta beste 15 ipintzie proposatze deu, dalako partide bat, alkate dekretuz moiu leikena, eta batzutan, ez usteko batzuk, o gazto berezi batzuk etxeko, ondo etortzeana, askar moitzeko fleksibilidadie eta askar etxeko aukeri emateulako. Esan detan bezala, oina 15 jarrike, 20rekin geldiuko litzeke. Orduan, guztire planteatze deuna da, 205.000 euro gerakinetiken ibili, bi partida hauek betetzeko. Bat ematek, zozateko, nire? Bai, nik zuk esan dezun bezala, 205.000 euroko kreditu gehigarri bada, kreditu globala da zabor bilketa partidetako, da gerat ginetik hartzen da, eta gure aldetik arazoik ez daula, da alde bozkauko dula. Garrik asko, nire, Jose Joaquin? Bai, guk mankomunidadin gerakinin dirua genula erabegigarri eta 2008ko aurrekontutan itxetzen jardun gendu nien da, hori horren alde bertan egitzekun alde azaldu ginen. Eta bestetik berriz, kreditu globala ibiltzire ondo irutzeko, eta berriz hor gaztauan dirue berta bueltatzire bai, betire, zaten bezala, 20.000 euro buelta hortan baldima behintzet. Kreditu global hori izango genduke batipat bi ekintzetako hilidala, bata enpresetako euskera planak sustatzeko eta horri laguntzek emateko, eta horren alde beti azaldu geha, eta ez dago inongo arazoik horren alde bozkatzeko. Baina, besti da, elojoko zeilu elortzeko ixe 8.000 euro nola ibilidin etzako gexei guztau, tokiko gobernu bikaintasun elortzeko zigilu bat dala esan behar, eta bertan elkarren arteko
alderdixen arteko elkarlana eta parte hartzie eta olako baloratzeila asko, eta zeuek bakarrik erabaki hori hartu izena, ez zagula gehiago guztau. Badakigu, kontratu txikixi egiteko almera badaukezuela, lege zeili etxi badaukezuela, baina, gehiengu ez eguitzike pentsatzen gendun, igual ez zinetela hortik jungo, eta gaina gutxixo hondi, esantzen dutenin gobernu eratzeko orduan, beste alderdixekin akordixuk eta elkarlana eta adostasun eta iritsi beharko zen dutela esan zen dutenin. Esan da guk, hauxe esan da Garbin lan egin guk gure iritzi hau, eta hola jarritu ezkeo, beste alderdixen adostasune, babesare nahiko genduke urrungoako izetia. Eta, beste ipe, ongun azteni ongo gehala, eta hori bai, hola jarraitu ezkeo, ongun gure ez ezko, bosko berko hola. Kasko, Jose Joaquin, Nazier. Bai, guke kasu honetan zigilun asuntu gure taldine ez da bai ondala gai honekin, Jose Joaquin esan duen bezala prozeduri guriretzako egokin irutu. Gu bai esku bozkako dugu, baina baita ere nesan nahi dugu olako jokabide guretzat ez dela egokixek ez da ere, eta beste prozedura batzuk eman berdila olako gauzek planteatzeko ordu. Bakiu alkatetzatik aukera da hola, baina etxago egokixek iruditzen. Nik galdera bat, egokixez zer ez uste ikusten? Etzatzute egoki iruditzen, askoitiko udalak zigilu horren bile jutie? Nik zigilu hori lortzeko, zigilu horren berri martxuko eta bosteko eudeleko bilera baten konboka behin ginutzen, udaletxe danok, eta eudeleko konbokatu xaiz, asatzen naiz zea bat ematen, erantzun bat ematen, eta aldeten eta juten behintzet. Eta alkate bezala, jaso inun konbokatoriari, eta interesanti iruditu ziten zertzan ikusite. Eta martxuko eta bostin eukinun bilera hori. Martxuko eta bostin euki genuen tokiko gobernu batzordia, goizeko behatziztan, eta nik bilera hau nauken, keznak isela zertzan, bilera batea bakarri nahuelako otzeinde, eukinun eguardeko amabisetan, telematikue. Lehenengo tokiko gobernu batzordie, euki gendun apirilak 10, astezantu ondorenien, astezantu urrungo aztin. Eta zigilu hau lortzeko izena apirilak 8 eman bertzan. Orduan, ez nun pentsau, erabaki hau hartzik, guk bakarrik hartu deun erabaki badalako, olako ondorixo bat eukileik ezunik, Iruitzezatelako geure buruei azterketa bat ekeago ez, zigilu hau lortzikin, beste udal batzuk egin deben bezala, apirilak 10 batzordien esplikazio danak uste eman itzutela, nola zihun zigilu hau, ze koste eukikozun, kredito globala ibiltzeko azmugen eukela, ondik hitzarmena sinatzeke zauen, baino bai behintzet izena eman egin dula, eta egixe da, momentu hartan esan ustela, eta etzen duten ezerrezan. Handiken bihaztea berriz tokiko gobernu batzordi eukien duen, eta berriz gai hau ata inun. Eta gai hau ata nun, porque lehengo bileran esan usten bezala, zigilu hau atatzik, lan bat suposau diu, bai tekniko eta bai politiko batzui, taldetxo bat sortu dalako hori erantzuteko, uste genuna baino lan gexo, eta aparte de, lan hori etxetik aparte, inkesta batzuk bete bertzilako, eta inkesta hoxek, etzien obligatosuek, baino bai, ezkauzizku ben, udal ordezkasei danai pasatzeko, udal langileire pasatzeko, eta herritarraire inkesta hori eiteko aukerie ipintzeko. Eta ala zein dugu. Eta nahi oinarte inok ez ditezan, hau ondo oeski iruitze zitzutela, eta prozedimentue, ez dakit, kontratu txiki mordue etxeteu, erabaki mordue hartzeteu, osea, gobernatzen gaudenin, eunero ezin dugu galdetu hau kontratauko aldeu, besti kontratauko aldeu, eta iruitze ziten, zigilu hau lortzik, eta gainan neuk uste esan nula tokiko gobernun, eta ondiz egitzen dezatie, mejorako herramienta bezala ikustet, ez daki lortuko deun, no ez deun lortuko, erronkia izango zala, o guztauko zikukela esan gendun, agintaldi hontan lortzie.
Baina mejoratzen juten nahi baldin badeu, ba igual lehenengo neurtu inberdeu zeiken nahi gean eta zezkean egin. Eta hau da neurtzeko moru bat. Da gardentasunei buruz ariketa bat, da parte hartziei buruz ariketa bat. Da herritarrakin hartu emanak hartzeike unien nola jokatzean eta nola estan jokatzen. Por supuesto, que geu ez gehalai geure burua ebaluatzen. Esan nun bezala, enpresa badao kontrataute, ebaluau egingo gaituna. Guk egin berri zen deuna izen da, inkesta bat, autoebelaketa programa bat zeuen, programa hartan guk geure ustez esan eke gendun, ze puntu betetze gendun, esan iusten bezala ez da bakarrik ezatie hau betetze deu, baizik eta justifika hauen berri zen deu, eta justifikatzeko adjuntau berri zen diteu prentsa ohar batzuk, artxibuek, dokumentuek, webguneko enlaziek, gauze morduz hartu berri zen deu, hori dana bialdu zan, azte hontan jardun deu, be hauek rebizixo bat indixo bedanai, eta esan diue, hemen jarri dezute puntu hau, baina guri iruitzezaku gutxixo dala. Geixo nahi baldimazute, beste erabatea justifikau erdezute. Oamen justifikau dezutenakin, inkluso iruitzezat, zuen burue gutxitxo puntu hau deuztela. Geitxo puntu hau erko zen nuteke. Olako erantzun batzu jaso dikeu, ondik ez dago kau emaitza, eta esan genuen, emaitza daukeunin, gure asmue dala, aldan, mejoran jutie, eta nun baju gelditze gean, hori mejoratzen jutie. Jakinde, perfekzioa ez gehala ieuko, beti daolako zertan mejoraie. Orduan, benetan, ez dakit, olako prozeso batin parte hartzie pentsatzen maldin badeu, igual aurretiken esan berni zuten, ondo iruitzaltzatzuten, ogeizki iruitzaltzatzuten, ez nun olain, beste erabaki asko ez dikeun eiken bezala. Baina oin hori, kreditu aldaketa bat aiaudanin, kreditu globaleako hori bili deulako, galdera zuzena itxaizutet, geizki iruitzezatzute askoitiko udalak parte hartzie zigilu hori lortzeakuen? Eta batiz bat, ja nire gezan du alde bozkakula, baina batiz bat, zueke alde zan dezute, baina kritika puntu bat ipinin dizozute, zegoen taldin ez da bai deuki dezutelako. Orduan galdera zuzena itxaizutet, geizki iruitzezatzute, askoitiko udalak bere buruei azterketa bat eikie, herritarrekiko dauzken harremanak eta herritarrekiko dauken gardentasune obio izen ahal izeteko. Esan nun bezala, ez gea udal bakarra, zigilu hontan parten hartzea guzenak. Orduan, ez da gitu. Erantzun bat guztago ziren. Guk uste galdera hori aurretik inbertzen dula. Ez guk euki galdera hori eratzurteko bate aukeraik. Hasieratik esan zen duten, erabaki hori hartu zen dutela, eta hor geldi ginen. Eta antolakuntza batzordin esan gendun, ez gaurela ados, eta guri etzako ondo irutzen, ez oin hartu dezen aukera hori, eta ez, eta beste batzuten hartu dituzunak, baina hau ja irutzizako pixket erdera ezatean bezala lagota ekon balbazo, danin, elkarren arteko adostasune, parte hartzie, eta hortako zigilu bat lortzea zuzetenin, eta bestiken ez deustelago kontau, eta nik uste hor badaukela bere importantzi geixo horrek, bestikin parte hartzie susto hor baldin uste, ez tegula ikustera, hortan behintzet asko indezutenik. Ez dana ezin deula galdetu, gauze danak ezin dikeula galdetu, gobernun gauden nahi erabakitzi tokatzezakula momentu batzutan, eta alaxein deula. Orduan, ez dakit, nik ez gauko nizuteke igual, entera hau beste udaletxe batzuk nola funtzionau deben gai honekin. Zan aziar. Lehenengo tokiko gobernu batzordin ja izena eman nintzen duten. Orduan, erabaki hori hartu dezute, hori erabaki politikoa, bestien babesan nahi baldimak guztu beste prozedimentu batzuk eman berdila, eta hori, legaldi hasieratik esan genuen, gehiengo ez da honeunin momentun, oposizioko taldigine kontain berdala. Aurreko legaldi zen gehiengukin, igual, etzen duten berri gukiko, baina oin bada kontatzea bestikin, eta gu uste du prozeduri ez dala egokixi zen. Eta bestetik, zigiluek emateixo prestigixo bat, baina zigilun berrik ez dago prozesu parte hartzaile egiteko eta beste herri eredu batzuk ere egitzu eta beste balore batzuk egiteko. Orduan, horretik esate dugu boskako dula baietz, iruditzezagula zigilu bat ez dula kalte egiten, baina etzaguna guztau da prozeduri. Hori da indeun kritika politikoa. Nik esango izutet, udaletxe honetan hartzeien erabaki danak diela politikuek. Danak.
edozein kontratu txiki eke deunare erabaki politikue da. Gaurko nota de prentzie oatzokue aurrekontu parte hartzailina nola jungoan erabaki politiko bada. Da zenek hartu du nota de prentzien erabakixe zein egertengun? Jose Joakinek. Zuri galdetu aldizu nota de prentzio ondo aldaon, ogeizki aldaon. Ez. Baina beak hartu du, gaur ertetzea digun nota de prentzie. Zatik hartu du behare bakarrik. Hori erabaki politiko bada. Baite kontratazizu ere, nola jungoan, ze foieto partiukoien, ze aurrekontu izangoien, danak erabaki politiku die, eta zenek hartu ditxik erabaki hosek. Ik hartu dituk, ez da? Orduan, ardure dauzkenak erabakisek hartu inberditxik. Eta nire iruditzen zitean, olako zigilu baten parte hartzeko, alkatik bazaukela, alkatik jasozian deialdixe, olako zigilu baten parte hartzeko. Eta gaina, politikoki, bultzau errekue egitxedek lan mordu teknikuk egin debela. Bai kontu hartzaiek, bai komunikaziokuk, eta baite idazkaseke. Baina, prozedimentue, ez dakit, noiz jakin berdet ze erabakidan politikoki zuekin galdetu berdetena oestetena. Porque erabakisek eunero hartze jute, eta erabakik dana die politikuek. Orduan, askoitiko udalak, zigilu bat lortu berdulako, ez dakit. Gaina, geure buruei azterketa bat ekiagu zenin, Porque herramienta bat emango izutet, Nik hori suspenditzen maldi emadeu? Udal gobernuk hori suspendio ike maldi emau? Zer? Lazte dauk izute, zatie? Bitu, askoitiko udalaztek geizki egetxun gauzek. Osea, bukaeran, arrisku bat hartu den zea bat da, eta ez da laber gauze horiek eiteko, bueno, zeozatik hartzeie, eta enpresaketare neurtu eitei, gauz batzutan, eta da, neurtzeko, zea bat, erramienta bat, beste gure bezalako, beste udal batzukin, konparatzeko, ikusteko, ikisteko, guk, nota baju ata baldi madeu, nota altu haue ata debenak ze ekin nahi dien, aber guk hori einaleike deu, no ez. Orduan, niri oso interesanti iruditu ziten, eta horretik hartu nun. Tomo nota, ikusike, ez dakit, olako deskontentue, ikezea lagotakea kolmau elbazo, atxu berri zendetan bezala. Orduan, ez dakit. Bai. Orduan, ez dakit. Zozateko bai, erantzun beraldiak, o ez? Ez. Bale, bozketa jarriko orduan, bale? Aldeko bozkak? Unai, emaitza? Barkau, kontra? Abstentzioa? Unai, emaitza mesedez? Aldeko botoak, EAJ, EH Bildu eta PSE. Abstentzioa askoitia bai, beraz, onartuta. Bale, eskarrik asko Unai. Laugarrengo puntua pasauko gea. Laugarrengo puntu daukeu, kreditu transferentzia bidez, kredituak aldatzeko 6 zenbakidun espedientearen onespena. Hau beste kreditu aldaketa bada, baina, aurrekun desberdine. Kasu hontan, ez deuk erakinik ibiltzen, baizik eta partide bat murrizte beste partide bat gehitzeko. Ojartzeko, kasu hontan. Orduan, bajatze dugun partidie da, ziztuntzako jarri gendun dirulaguntzie, 9.683,63 jetxi eke deu, jakitun izen da, zizturi dirulaguntzie eman ingo xeula, baina jarri gendunakin ondikenea 5.000 euro golditze zaizku eta horrekin nahiatzezaku. BHek aurreatu diuen bezala, ezkauko xobena, askoiko udaletxiei. Eta 9.683,63 eurosek jartzaiteu Loiola Berrikuntza Fundazioko fundazizuei 2020ko dirulaguntzie emateko. Hemen esango deu, 2020en aurrekontutan, aurre ikusi gendula Loiola Berrikuntza Fundazizuei dirulaguntza bat ematie, urtero bezala. Loiola Berrikuntza Fundazizue da, iraurgi berritzenen barruen bi ente dauzkeu, alde batetik iraurgi lantzen Sozietate Anonimoe, da bezaldetiken Loiola Berrikuntza Fundazizue. Eta fundazizu hau, dezeiteko birien guez, oindiken ez deu dezein, baina 2021 arte dirulaguntza bat ematez izon udalak fundazizu honi. Eskatzezunien eta hitzarmena sinatze gendunien 180 emate ginon, eta gero, urrungo urtien, zuritze zanien, falta zan 120.
Emateunez, 2021 eskaerie intzeben, 120 hau emateko, baino traspapela hau ingo zen, eskaera hori, eta ez genuen ordainketa hori egin. Eta oin kontura hau die, esan detan bezala, 2021 jarri gendun diru laguntzie Loiola Berrikuntza Fundazioa emango ginona, azkenien urtin erdixen egin gendun Loiola Berrikuntzatiken iraurgi lantzenea pasau, porque ja 2021 ja Loiola Berrikuntzak ez zauken inungo aktibidadik. Baina oin, disoluzizue planteatzen hasi dinien, azaldu da pendiente daola hau paatzie. Ordu, hori pau alizeteko lehenengo partidie jarri berdeu, eta hori da, laugarrengo puntu hontan planteatze deuna, eta bosgarrengun esplikazizu ere bertan sartukot, porque bosgarrengun daukeuna da, nola 2020ko diru laguntza bat ordaintzea guzen, naiz eta partidie 2024 jarri, hori da judizioz kanpoko aintzestapenaren onespen bada, osea, extrajudizial bat da, ez talako 2024ko aurrekontukue etxea guzen ordainketie. Orduan beraz, laugarrengo puntun daukeuna da onartzie dirue jartzie, eta bosgarrengun daukeuna da nola urtez kanpoko ordainketa bat dan, horreke aparte bere espediente bat damar. Baina, bisek lotuteko espedientik die. Izoz izateko, nire? Gure aldetiken gai hau lehenbailen erregulatze aldera, alde bozkauko duela puntu hontan da urrongon. Jose Joaquin? Guk esateko, Piper elkarte guin lehenko udean hasi gendun elkarlanak hola bukatzi posa mateula, eta danon hartin herritarren arazu irtenbide bat ematen saixatzean naiz eta kolore ezberdinetako alderdi segizen, eta ondatik jarri ezkeo adostasun eta iriste gehala. Eta aldundixe behar ere implikatzie lortu deula, eta horren ondorixo lehenoko Piper oin ziztu da nahi beharek emango isula eixe diro dana, eta tugu gortago gordeta gauke bentun diro bat, zuk esan dezun bezala, erabilgarri izango gula mendik aurrea, eta Loiola Berrikuntza Fundazioi gauke bentun zor hori kitatzeko ere balexoko iula, eta zuk esan dezun bezala, bosgarren puntun horren alde bixen alde bozkako gula. Hori izan ez, azpetiarrak orduan zazo hartan bine eta hoxen euneko kolpea pagatzen zebela, guk euneko laro hoxe, eta gero zuriketa egin dugun euneko hoxe, eta hori dala, zenbat egunez falta zakuna, orduan, horren alde bozkako gula, bixetan alde bozkako gula, eta beste ez. Azier? Hor komentau, berez hau, ziztukin ez dauken ze ikusiko tema bada, partide hori ibili indeu, eta Jose Joaquinen lehengo hitzartzie, pixket hortik junda, zizturi diru laguntza bat emango zeulako, eta emateulako, bere prozesue ondo bukaukoala, baina hau bukaeran da Loiola Berrikuntza Fundazioei emateko kantidade bat. Guk beti funtzionau izan deu Loiola Berrikuntzakin berdin, lehenengo 180 eta gero 120, diru laguntza bat dan einien, zuriketa bat eskatzeulako, eta lehen bukau alizeteko, esan aurrekune, gerakinekin egin lehik ezalau, gertatzeana da, kreditu gehigarritxe danin, gaonak argitarau berdala eta denbora gexo berdala ordainketien alizeteko, era honta, biertiken aurrea ordainketi eiteko morun izango ginekela eta lehenuo bukauko deula. Ordun hori dana esan da, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozka? Hau batez, onartuta. Eta bosgarrenea pasatze geha, eta esan detan bezala, hemen daukeun bosgarrena da, Loiola Berrikuntza Fundazioari 2020ko diru laguntzaren 120ko ordainketari dagokion kredituen judizioz kanpoko aintzatezpenaren onespena. Aurrekun eman ditugu esplikazioak, ez daki bat ematek, ez du ezango ez, zuzenin bozketa jarriko dugu orduan. Aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Eta 6garrenea pasatze geha. 6. daukeu, Janireigo Merinok, Iraurgi Lantzen Sozietate Anonimoaren Administrazio Kontseiluko, Zubiaurre Elkargune Institutuaren Kontseiluko eta Antonio Oteiza Fundazioko ordezkaria izateko aurkeztutako eskaeraren onespena.
Bueno, aur lehengoiin ekarri gendun, o lehengoiin ez, aurrekun ekarri gendun, kide izetie guzti ez kauzula, eta oin, atzea lehengoa hueltatzie. Ezan, udana ondorixue dela, jaurlaritzako hauteskundetako listetan jutiek, inkompatibilidade batzuk bazauzkela, segun nungo kidezean, zinegotzi izen da, eta ordu, listetan zijunin ez kauzun kentzeko hortik, eta oin, hautatute izen ez da hortan, berri zehatzea, lehengoa hueltatzi eskatzea, eta presentau deuna da, lehengo urteko uztailak 3ko plenoa ekarri gendun ebazpen berdine. Kasuntan esan berdeu alderri sozialistik bat daugela, eta orduan bat dago kixon lekun atzea behare jartzie dala. Zai, bat ematek zozateko, bai. Junden martxun bat egin 2008ko apirilan otabateko Eusko Legebiltzarreko hauteskundetan hautagai izeteko aipauteko administrazio kontseiuteko karguei uko inberrezen nion. Batera ezintasun kauza izan zitekelako, 5/1990 legien 4.3a artikuluen sarritakoen arabera. 2008ko apirilaren 26an Gipuzkoako lurralde historikoko hauteskunde batzordean egindako zenbaketaren orokorraren ondoren, ez naiz Eusko Legebiltzarreko kide aukeraute izen, eta ondorioz desagertuitea batera ezintasun arrazoia. Eta horretik, eskatzet kargoz eta bueltatzea. Ezkarrik asko Janire, Jose Joaquin, bai. Guk berriz errepikatzeke, esan deuztena bixoke ondo esan deuzte, eta, ez deula eragozpenik ikusten, eta ez dixulo, gure kontrago bozkoi emango. Ezkarrik asko, Asier? Gure partetik ez da, nio gara zu ez da. Bain hori izan da, bozketa jarriko dugu orduan aldeko bozkak. Aho batez, onartuta baita. Eta 7. puntun sartzea, dala behin betiko onespenen berri ematea. Eta hemen daukeuna da, 2008ko martxoaren 26an udalbatzak onartuta eta alegaziorik egonez denez, behin betikoz onartuta gelditzeie, kreditu gehigarri bidez kredituak aldatzeko bat zenbakidun espedientie, eta kreditu transferentzi bidez kredituak aldatzeko 2 zenbakidun espedientie. Horren berri eman da gero, 8. puntua pasatzea, dala aurrekontuari buruzko informazioa, eta hilero bezala kontu hartzaietzatik pasazatzute aurrekontun evoluzizuen nola dijun, kapitulozka, edo zein zalantza baldin maukezute bai kontu hartzaietzan, eta baita, aurrekontun arluen neuri dago kixotanez, nahi dezutenien galderak erantzuteko prest, eukiezkeo zalantzak. Eta 9. puntun sartzea galderreguak, ez daki bat ematek zozez auken, Janire, bai, Jose Joaquin? Ni para kontutxo, jakinarazi zapatun parte hartze prozesuen galdeketa horren bozketi hasiko ala, eta, plazan hoti behintza daula behintzet, herritarrai argitarapen danak emateko, azalpen danak emateko, eta, zuek nahi bazue, ameketatik ordo batea etorri parte hartu eta zeuek herritarrakin egoteko nola inberrituen galdeketa hoxek eta nola erantzun berditxuen galdeketa horri, nola bozkau berde ben, eta horrekin azalpenak emateko zeueke, horrengo gala eta luzapen, gonbidapen luzapen hori pasatzea. Eta bestalde, antramaxetan igor etorretzago izin, eta bostun emezazpixen zokamuturren esan zen dutela, eskari jasotzen dutela, herritarra batzordin komentau zen duten, eta, gu gure taldetan da erabakitzeko, eztabaidatzeko eta erantzune emateko. Eta gaur eman dixogu geure erantzune, esan ez, gu ez ginekela bintzet alde hongo beste egun bat ipintzeko, emezazpixen, baina bai etzagula garbi gelditzen da zeuen posturie, guri galdetu dituzteu, eta esan deuzte, gu aldear azaltzen bagea, zeuek etxinetela kontra azalduko, baina, nik uste damen baietzo ez etza bozkau berko gula, eta erabaki hori gutzena garbilatzeko toki txarra ez dela. Ez da, beste taldik erabaki dezuen, itzen dezuen, baina beste galdetzie eta guk erabakitzeunekin emateu hau zehongo zinetela, baina nik uste bakutze bere erabakixe eta ze pentsatzeun esan berko lukela. Ez da, toki xedan, pentsau deuzten, no ez, baina, hoxe nahi nun komentatzea.
Bale, eskerrik asko. Zuk bai, zehozateko? Nik erantzun bai Ez, bestela. bakarrik horrekin ez dagoetala berrik, Andremez dako zara, ez dakit, bueno, aztertuko dut, eta ez dut uste dani momentu erantzun bat emateko, baina aztertuko dut, eta gure erantzun emango Bai, du. niri iruditzezat batzordik hortako daudela, eta batzordin lantzeko gai badala. Gaur hemen hori ezketzat iruditzen ez da ez gari ordenan, eta ez da ez erre, eta hori hemen ez da ez da bosketa jartzeike. Eta etzat iruditzen hau danik lekue. Eta biharrena, ondo daola gonbidapena ekie, baina zapatune horre hotie, zue bakarrik erabaki deuztela. Ez dezutela galdetu. Beste zoz ezateko, Hasier? Ez, jake prozesu parte hartzaien atea da, guk esan nahi dugu, bueno, jarripena indixugula, eta guk gure irakurketi bat egingo dula, eta plazarako dula, eta bere momentu baita. Bale, ba, eskarrik asko. Itzik, bai. Bai, guk momentuz baldima hau eta batzordi baldima momentu ez da gipek, zeratik itortze zeaten, presi daugezuela esanez eta jendie galdezkaz aizatzuela eta berguzera baki deun, galdetu ez. Zeuek etorri zeatek gaur goizin, da ni pentsatzen nun, igual zeuek erabaki bat hartu guztien dutela eta horretik, karri denik ona, zeuek etorri zeaten bezalaxa. No, a ber, Jose Joaquin, zuena jutegea eune jun de eune etorri. Galdetzek jau gauzek askotan. Horrek ez du nahi esan plenoa ekarri berditeunik galdera bat eindizuegulako. Orduan, batzordin landu zenuten, batzordin lantzekotan geldiu zineten, zeuen taldin hitzetekotan geldiu zineten. Bale, amendik aurrea iskiletan ezerrezteu esango, baina ez guk zuei, da ez da zuek gurire, amendik aurrea batzorretan itzengo jau itzen berditen gauzedanak. Osea, ez, hori ez dut esan. Nik esan dut, batzordetan itzen berreku, ez zatela irutzen plenoa ekartzeko gauze badanik, batzordetan itzeiteku, baina askotan iskietanek gauza asko itzeiteu, eta telefonotik gauza asko komentatzekeu. Orduan, telefonotik eta itzeindeko gauzedanak komentatzeko, oin plenoa karri berbaldi mateu, plenuk eternizau ez, beste zehozein goteu. Orduan, gaur goizin, galdetu zatzulako, zinegotzi batek galdetu dizulako, aber, zehoze pentsau aldezuten, gai horri buruz, bai, egixe dalako, egun batetik bestea, gauzek ezin dilako erabaki. Beste batzuke, baietza o ezetza baldima, preparauen berditu belako gauzek. Baina, molestauen baldimaizu, galdetu intzatzulako iskiletan, hori, aber zehoze pentsau aldezuten, lasai, batzorretan itzen goitio gauzek, bai guk zuei, eta bai ezuek gurire esan berdigu zuenak. Nahi toki mundiala irudituzat, hemen, galdetzeko, dano nola gauren, bagutxe zauz erabaki aldun eta zauz esateko. Eta espazzaitzu iruti ez, baina galdea harreguk nik usteet hortagotxe dela eta guri ondo irudituzagula. Zuri espazzaitzu iritzen, punto. A ber, galde erregu daude nahi dana galdetzeko, hortan arrazoie, baino ez eztabaidatan hasteko hemen batzordien landu leike deuna. Baina, hori da nire opinixue. Zurie beste bat baldima, jazta. Beste zehoz izateko? Ez, bale, ez dakiz ordu da nila. 6 eta 18 dinean, 7 gutxi dinean, bukautzat emate dugu. Eskerrik asko da noi.